Aucha.info. Nosotros tenemos un niño en el aula de lactantes de Mendebaldea, que es una escuela infantil exclusivamente en castellano. El idioma de nuestra casa es el euskera y nos gustaría el año que viene poder seguir cerca de casa y además en nuestro idioma. Hoy hemos venido sobre todo a informarnos sobre cuál va a ser la manera de enfocar tanto la prematrícula para nuevos alumnos como para los alumnos que ya están matriculados en las escuelas infantiles, como es nuestro caso. Beti haurreskola publikoan alde agertu dut nire burua, edo bueno, gure familia nola pentsatu izan dugu behintzat. Lehenengo umea gaztelaniazko haurreskola batera joan behar izan zuen, Gubizi garen auzoan euskarazko haurreskolarik ez dagolako, eta euskaraz daukan haurreskola batera joateko kotxean 15 edo 20 minutu pase behar ditugu, beraz ez da etzaigu iruditzen hori bidea denik. Eta bueno, aldaketaren udalarekin pentsatua genuen eredurri aldatuko zela, euskaraz aurreskolak egoteko aukera handiagoak zeudela eta horren alde lan egiteko gaude hemen pixkat. Euskalgintzatik oso kezkatu gaude aurreskolakin eta aspaldian udalari eskatu izan dugu galdetzeko ezagutu nahi dugulako ja ze eskaria dagoen gurasoen artean euskaraz eskolatzeko beraien aurrak 0-3 urte bitartekoak. Orduan, hori dela eta kanpaina bat prestatzen aritu gara, udalarekin harremanetan egon gara, orain arte esan izan dute eskaerarik ez dagoenez eskaintza ez dugu handitzen, baina inoiz ez dute galdetu zer eskaera dagoen. Guk egin izan dugu 2014an egin genuen azterketa txiki bat, gure bitartekoekin, sindikatu zenbaitzun laguntzarekin eta sasoiaren laguntzarekin, eta atera zen eskaera eskaintza baino hiru aldiz handiagoa zela. Eta guk aurten berriz egin nahiko genuke hori ezagutu, hau da, zein da benetan gurasoen eskaera, eta horren arabera gero udalak hartu beharko lituzke neurriak eskaera horri erantzuteko eta beraz handitu beharko luke gaur egun egiten duen eskaintza. Eta hortarako egin dugu gaur bilera hau, etorri dira guraso zenbait sindikatuetatik, euskalgintzatik eta guztion artean aritu gara hemen eztabaidan zein den biderik egokiena ezagutzeko ja zenbat gurasok nahi duten beren aurrak euskaraz eskolatu. Aucha.info.